Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean oio eta arrautzen inguruan solastuko gara. Horretarako Donestebera joanen gara eta Donesteben kasko baten Alfredo Iriartek aspalditxotik bere oioen granjak ditu, granja pare bat. Berak azalduko digu nondik nora hasi zen ofizio honetan, 20 urte hauetan nola arituen lanean, eta berarekin egoteaz gain, albiste ona badugu, sektorean jende gaztea geratzen dela ikusiko dugu, bere seme-alabak diren Julen eta Itxaso, kontatuko digute ere nola etorkizunean, epe oso laburrean ja oiategiarekin jarraituko duten, proiektu berri bat eskuartean ere badute, eta guzti horren inguruan solastuko gara beraiekin, eta azkenik saioari amaiera emateko Donesteben jarraitu, eta Mendaur pentsuetan Vicente Arozenarekin solastuko gara, alde batetik orain bete-betean sartu gara ongarriak banatzeko tenorean, ze ongarre mota dituzten, nola dagoen sektorea ere berak azalduko digu. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan Donestebera etorri gara, Donesteben kasko batean gaude, eta gure atzekaldean, oioen granja bi nabe, eta nire ondoan, guzti honen arduraduna, Alfredo Iriarte, eta oioen eta arrautzen inguruan solastuko gara, baina oiok, beste oio guztiak bezala arrautzak egiten dituzte, baina hortikan ateratzen diren arrautzeak, ez dire jateko, inkubadoretara bialtzeko baizik ez, oiaskoak handikan ateratzeko ez. Azkenan hori da, etxean daudenak, beti arraultze bat ikusten dutelikan, lehenbiziko gauza pentsatzen dutena da, arraultze frigio hori nola izanen den mailan. Baina, hau txip guztiz diferentea da, eta, ezakit, Alfredo noiztikan dituzu oiategi hauek antolatuak, eta nolatan hasi zen dena pixka bat? Bueno, pues, gu hasi ginen orain dela 20 urte, eta bi nabeokin hasi ginen. Bi nabetan sartzen dire 16.000 olio, bere oliarrakinta, eta hortik aparte ja, lehenbiziko guntiken jasi ginen aenekin. Aenek batzen ditu oluak, oliarrak, batzen ditu piensuak, medikazioak eta albaiteru zerbitzua. Horregatik aiz konten gaude. Eta astero tortzen dire arraultzik eske. Eta ja hori da gure lana, egunerokua. Hori da, baina zuek ere hasieran aukera hori sortu zelikan ez, seinale hori asko uniz jaten dela ez, hemendikan arraultza asko ateratzen dire, baina hori da ez, azkenen guko hori askoak jateko ere, hori askoiak handitu behar dire, nunbaitetik sortu behar dire, eta haenek garbizun hasieratik ez, badela eskaera handi bat, eta berak behar zituen, serritarrak pixka bat ekoizpen hori aurrera emateko ez. Hasierak, ezakit, suposatzen du bapatean bi nabe luze hauek, ederra hauek egin, hasiera guztiak gogorra dire ez? Hasiera guztiak gogorra dire. Gainera, haenek apostu bat inzon. Nafarroan sartu zituen uste lehenbiziko olioak Zubitako granjan, gero hemen, gero Bagordin, bada bertze granja bat, eta azkena Elgorrikua. Leitzan ere badute bertze granja bat, aspaldi gina, txikigua, bino gero Nafarro aldera, Herribera alderare joan dire granja berrik batzen, eta hemen minio kopuru handi guken, porque hango terrenuk eta hemen guk ez dira iguala, kan dena da zelaia, hemen nahiko maldata, nahiko gogorrin bardalana ok zelaitzeko. Eta hola, segitzen dugu. Azteko oiok sartu behar dire, haenek ekarriko ditu oioak ez, ezagiz gutxera bera ze arraza izaten da, ze arraza eta ze adineko oioak sartzen dire hemenia. Gu bi arraza klasekin eitzen gara lanien. Da arroz eta kop. Ni beti nabila arrozekin, berda, bakotxak moldatzen da bekizigo, bakotxa bere arrazak ja, eta nire lagunak eitzen dire kopeken. Sartzen dugu oluak otsailen, gurekin daude 10 hilabete. Ez da asko. Eta gero abendun,
ja kentzen jugu. Dena joaten dire mataderira, hiltzen txuzte Levante aldi hortan, eta handire mataderuk, eta hemendiken eramaten txuzte harata. Alicante eta hor inguru hortara. Gero, hasten gara dena garbitzen, dena desmontatu, eta zailena da, azkenien ongarrik eta dena garbitzia eta txukuni edukitzia, berritzen, otsailin, bertze lote berri bat, ekartzeko eta sartzeko, garbik eta sanuk, porque torri minolen eskatzen txiguzte muestrak hartu eta salmonella eta hoi dena garbi egotia. Sartzen direlikan, ez dakit, gero bi lotek, bi nabek batera egiten duzu edo joaten zate aldatzen lehenbiziko nabe bat gero beste edo dana golpen egiten duzu? Ez, denak ekartzitzu golpin. Bi egunez, tortzen dire oiluk eta oliarrak, eta ja hemen ja behin sartuzkero, hiltzen badire doez, hemendiken ja ez dire ezin da sartu gehiago. Sartzen direnak eta ja urte guziko. Bi hilabete orduan oten zarete oiori gabe ez, ustua duzue bi nabeak, garbik eta lanak egiten. 10 hilabete horietan, etortzen direnetik, bukatu arte, doioak kendu arte, ekoizpen aldetikan nola izaten da? Pixko bat ja nahiko estabilizatua da, edo kostatzen da pixko martxa hartzea oioak? Bueno, lehenbiziko momentun oilua, claro, oilo gaztia da, eta hemen txekontzen jugu, egun batzuk argia, naturala, ez txugu bortxatzen, ongi bazkatu eta nahiko edari amanez, estresak entzeko, eta, claro, 16.000 olio egun guzin hemen, porque momentun jaten dute, ordu erdiz jaten dute, da pienso gutxi da lehenbiziko egunetan, eta kontu bar dire, pues, kaso, porque baute afizioa pikatzera eta baute eta kaso hondien bar da egun horietan bai. Pikuk moztutakin etortzen direia edo? Etortzen dire txikitan, laserrekin piku moztua, eta hortan ere bada arazoa, porque badire haunitzek erratontenak piku moztu eta bidena dela animaliri sufri eztia, ez? Bino gero guartu bar dire pikuk ez moztuta, igual animalik sufritzen dela gehiago batek bertziri pikoka. Eta azkenin hortiken hiltzen dire batzuk, godola ustuta. Eta horregatik konbeni da pixkot moztia pikuk eta normala da itia gainera. Hainek pentsua jartzen du ere, pentsuri normalean ez izaten duzu pixka bat programatua izaten da, nahi duten aina jaten aldute edo nola antolatzen duzu geroia? Bai, lehenbizin etortzen da pienso bat espeziala, prepuesta, da, pues, nola oilu ezten oniken hasi produzionien, pues, segun batzuk ola pienso horrekin jateko. Ja gero behin, hasten diliken ja lehenbiziko arroltzik eta lehenbiziko ja lixatzen, ja joaten gara ganbitzen piensoz, eta gainera astero, pues, 10 gramo, 5 gramo, 10 gramo joaten gara altxatzen, produzioen araberan. Eta denboran araberan ere bai, porque ja baduie arroltziare baduie tamainua onditzen, eta bihar dire, exigentzik badire, eta orduan oiluk ere janin bardu. Eta, gero oioari bakoitzari dagokiona, oioari arrautzak jartzea, eta argitasuna ja beste faktore batzuk ja kontutan hartzen dire. Zuek ere, argi artifizialekin ere jokatzen duzue, oioa kalik eta arrautz gehiago emateko, ez? Bai, lehenbizin oilua tortzen deliken usten dugu argia naturala. Eta astez pasatu gala, astez, ja baguzi ordu bat gehiago argi artifiziala sartzen. 12 ordutiken pasatzen gara 13 eta gara 14, eta azkenin 16 ordutan, ja usten dugu hor 16 ordu, eta gara 8 naturalak 24. Temperatura aldetikan, temperatura ere kontrolatzen duzue, edo ez? Bueno, oilun temperatura orain udaberri aldera normala da eukitzea, 18-20 gradotan ongi, hor komodo egoten da.
udaldera egia da gustatzen zaiola oiluri temperatura hartu eta bera itzen da arrotzen hor birutan eta bueltaka, ez, bere bainuk hartzen, eta hori berotasunangatiken izaten da, eta ikusten da 24-26 gradutan konten dagoela. Ja, 34 gradutik antzinat, ja, arazoak. Hori da, uda parten ere haunitz berotzen badu, kuidado hartu behar. Bai. Hortako patuat jugu, estraktore batzuk eta linea batzuk aspersorikin eta pulverizazionikin, eta hori izan du da bentaja, porque lehen ez genuen jauz, bakarriken ventiladorik, eta ventiladorik aizia mugitu itunte. En cambio, pulverizazionikin bajatzen dugu temperatura, pues 6 grado momentu baten. Eta oilua nabaitzen da, ez du sufritzen hainbertze, eta nabaitzen da oiluan. Oioak noski libre dire, azpitako zer erabiltzen duzu? Bai, bueno, pues gu botzen diogu biruta, pinun biruta zanen da, eta urtin kartzen dugu kamion bat, sarreran, eta horrekin pasatzen dugu urte guzia. Eta segun nola doaien uda, nola doaien udaberria, uri asko iten baduta, horri izaten txuko eratzoa guatzikin, porque guatzia kontu behar da bastante idorra, bertzenaz loia eta arrotzi zikinak eta oilua zikina eta kontu behar da uran hori. Bai, hogei urte hauetan ja, urteak agudo pasatzen dire, ez dakit zer da gehien aldatu dena. Hasieratik zu ere hemen hasi zinen AENekin, baina bueno, zer aldatu da batipat? Bueno, pues ganbitu dire jateko sistemak, lehen genuen jateko pues, katikin eta nahiko inkomodo. Igual oilundako etzen nahi inkomodo, porque oilua atrebitu da eta sartzen du burua edozein lekutan, ez? Baina katia eta katikin beti arrak eta ataskik eta berik eta, bueno, orain dire bertze sistema batzuk, komederu batzuk platerakin, eta gainera piensua kitzekin altxatzen dugu konbederuk, eta dena gelditzen da libre, oilundako eta oilarrandako hobekigo, hola ez dute problemik, bi haurekin behar dute bere lana, eta azkenin hemendiken ate behar da arroltzia fertilizatua. Osea, oilaskuk ate behar dire inkubadoran. Oiuk, toiarrak, ez dakitze portzentai izaten den, nola egiten duzu? Pues guk iten dugu oilar bat 10 oilundako, un 10%. Eta hori ez da ganbitzen. Eritasunak, beti ere gaztikietan eritasunen bildurra izaten da, hemen ere kuidado handiak hartu beharra, ez? Bai, hemen kontrariorik handina dugu salmonelosis, horregatiken hartu behar dugu kuidado handik, non ibiltzen garen, eta hankatan zekartzen dugun, hankatan sobre todo. Kanpotiken erraten dute ez dela gauzonik ekartzen. Osea, hanka behar dira ongi desinfektatu eta granjan sartu. Gero, aparte, badire bertze eritasun batzuk, salpigitis eta urikosis eta hori denak direlak normalak oiluan. Hortik aparte, gara lanin bertze pienso klase batekin, produkto natural batekin, kopinat deitzen dena, eta urte nahi gara probe egiten, ja posible den pienso horrekin, ez izatia infezio horiek, eritasun horiek oilotan. Pixot, oioen da kontrola albaiteru aldetikan, AENek jartzen du ere ez albaiteruak? Bai, AENek batzen du albaiterua, eta astero izaten dugu albaiterun bizita. Medikazioare AENek batzen du, eta, bueno, pues interesantea da, erdi hortik. Arrautzak, ja erruten dire arrautzak, zuentzat garrantzitsuenak, AENentzat ere, arrautzak bildu behar dire, biltzeko orduan antolaketa nola izaten da? Bueno, arrautzi biltzen hasten gara goizian, esku ziten dugu, zintan etortzen dire eta esku ziten dugu. Eta horri baten zaizkigu ordu batzuk, eguerdinio gotzen gara arrautzi biltzen. Gainera, sartu behar dugu barrenin ere, lurreko arrautzi biltzera, porque orain gazte daudeliken edozin xokotan patzante arrautze bat, eta bertzik ikustekin joaten dire segiron ondora, bertze bat patzera, eta etzaiut utzi bar.
eta pasantzitu ordu batzuk egunin. Goizin eta atsaldin ere ordu pare bat arroltzi biltzen eta bai. Eta gero kamioia etortzen da ez eske, karrotan ja sartzen duzu zuen bandeja guzti hori danak. Bai, guk arroltzia klasifikatu inen dugu momentuan, arroltzea ona karrotan patzen dugu, bigorringukuk eta txikiak eta utziak hori dena beresten dugu, eramaten txuste denak, porque denak eramaten txuste eta behorek jakinen dute, bino arroltzea ona ja inkubadoran segidun ja sartzeko prest dago. Kamioia zenbat zemaiztasunekin esan duzu, duela? Kamiona gehientan tortzen da do astin behin do bi aldiz. Orain lehenbizin segun eskazia bada eta etortzen dire bi aldiz igual arraultzi eske. Astin. Arraultzoiek, hori askotako izango diren arraultzeak inkubadoratan sartzen dire, non dituzte haenek, beraien beste nabe batzuk inkubadorakin, da nora eramate dituzte? Bat jugu bi inkubadora, bat da Zumaiakoa, lehengoa, betikoa, eta bertze berri bat ina Martzilan. Hemen badire nabek leitzatik hasita Fiteroño, eta gero Fuende Jalonen ere bai, eta gero bertze batzu badire Gipuzkoan, eta Bizkaian ere bai, Mungian. Eta batzuk joaten dire Zumaiako inkubadorara, eta bertzik Martzilako inkubadorara. Orduan, 20 urte hortan, arraultz, milioika arraultz ikusia, eskutatik pasatuak ere, poliki-poliki, bateri izten zioten hori, pixua lasaixo bizitzeko aukera baldin bada, aprobetxatu inbehar, ez? Eta, alde hortatik gu beti biltzen gara, baserri desberdinetan, ustiategi desberdinetan, eta ikusten ari gara, zartzen doala sektorea, baina zuen kasuan, zorionekoak ez, badiru dizuk etxetik, jende gazte aldu zaizula, eta esku bat botatzea, eta beraiek asmo utela proiektuarekin jarraitzeko eta proiektu berri bat egiteko, ez? Hori da, hola pentsatu ginen, egon batin, eta nik beti espero nun, edo semik edo alabak segitzia, eta kasu honetan, biek nahi dute segitu, bada proiektu berri bat inbarra, eta niretako, da gauz polita da, loteria tokatu balin batziten bezala. Ikusten dut hemen ingurun badirela bertze hitzetan eta ez dute segitu nahi. Osea, pena ematen du. Zure kasuan oraindik gaztea zara, baina poliki-poliki epe laburrera begiratu behar da, epe labur hori ziurtatu eta beti ere izanen da aukera baldin bada transizio bat ite, ez? Pixka bat, behaiek martxartu eta martxartu delikan zuk esan, ni vigilituko ez zuet, noa izten zaten lanin, ez? Urrutitik, por si acaso. Ja zertzen garen eta zutzi bartzaiete lana, ikasi dute hemengo martxa. Eta ona da, gaztetik hasitzia eta ikustia berak ere nola diren arazoak eta konpondu zatela. Ongi, Alfredo, Julen da itxaso barrenin dire hor, eskuba botatzen ere, oiategian, jarraituko dugu beraiekin solasean eta ea duten eskuartean. Eskerrik asko. Igualmente, nahi zuen arte. Oiategira sartu gara, eta lehen Alfredo Kaskiongi azaldu digu, oiategiaren inguruko ibilbidea, barrenin gaude, oioak paretan beste aldera, gu pixo bat hemen arraultza biltzen den gunean gaude, eta nirekin, Julen eta itxaso iriarte, nahi arrebak, etorkizuneko oiatik ere beraiek eramango dute. Eta Julen, biek gazteak zarete, aitea kontatu digu, 21 urte oiategiekin, eta zuentzako txiki-txikitik hori ezautu duzu, ez? Bai, gaztetik, eskenin eskoletik ate eta atxaldetan laguntzera tortzen ginen. Eta ofizio beti jakin dugu nola joan den, eta bain iduridu hasiko garela proiektu berri batekin, hori da. Zure kasuan ere itxaso, beti esaten dugu emakumearen papera. Paper garrantzitsua sektore guztietan, are gehiago lehen sektore honetan, eta zuk ere garbi duzu, ez? Etorkizuna hemendik ateri nahi duzu. Azkenin anaia bezala, hasi ginen txikitik, bedakigu nola den nau, atxak ere laguntzen digu haunitz, erakusten digu haunitz, nolen gauzak, azkenin izatea esperientzia bat badu haunitz gustekoa. Animatzen gara hortara. Askotan hori gertatzen da, ez? Sartzen da proiektu batean, jakin gabe zer den,
baina zuen kasuan lan aldetik eta badakizue zer den, eta gustoko duzu, eta hori segurtasun bat da. Horretarako, pentsatu zenuten etorkizunean nun lan inbar dugu, zuen lanak ere bazen ituzten, eta ezin daiteke, erabaki bar da, bat edo beste, eta erabaki hartua duzu, ez? Bai, azkenean, hartua dugu, baina ez ginen ere espero ainagudo sartzia gauz honetan. Bakoitza bere lana baginun, nahiko lan seguruak ere bai. Eta zan da sorpresa bezala, ez? Oin diru laguntzan aldetiketara orain aukera handiz badire, eta horreri eutsiz, eta gaztia garela eta aukera una dugula, gainera nahi arrebak ongera maten gara momentuz. Pues horregin, antzin eginen dugu. 16.000 oio, bi nabe hauen artean, baina zuek ez duzu esan ez. 16.000 oio hauek hartu bi nabeak ez. Gunei dugu aurrera pauso bat eman, eta ja beste proiektu kozkor batekin hasten zarete, pixko bat posible dena bintzat kontatu zertan izango da proiektu berri hori. Pues proiektu hori, lehenbizko aukera bat dugula, holako birregaz egiteko holako toki batin, azkenean atxak errandu bezala, mendi zona da, eta aitzaia da lau granja, por ejemplo, junto iti alde honetan. Eta, intentzio dugu ampliatzeko, eta, bien artin, azkenin biekin dugu lana, eta lana aurreratuko dugu, teknologia berrik ere sartuko dugu, azkenin zinta berria, por ejemplo, rekogida batzia eta bizikalitatea, alde hortatik hobetuko dugu. Proiektu berria, odun bi nabeia baditugu, eta zuen asmo da beste bi parean egitea, lauia. Oio kopuru handia, teknologia berriekin, horrek suposatzen du diru irteera, inbertsio kozkorra. Baina zuek usten zarete, esan duguna lehen, sektorea zaharkitzen ari baldin bada, eta gaztean baldin bada sektorean jarraitzea, administrazioa lagundu behar du, eta hor, paperetan da hitzetan agertzen diren diru laguntza horiek gauzatu beharko direz, dan ongi joateko. Bai, dudik gabe, azkenean gaztea gara eta laguntza behar dugu, ez da dirua behar da, hori egiteko. Bertsio kozkorra da, eta horrekin konfiatzen dugu manen diguten bezala, eta ikusiko da. Gero granja asuntuan, doblatuko da dena lan guztia, eta elkarrekin, aita ere gurekin egonen da, Irun artean egon gora, eta hori da, Irun aldean moldatuko gara, ni uste ikongi. Jarraituko zu orain arte bezala, zahainek egin du pixko bat dana ez, pensua, oioak dana jarri, eta alde hortatik zuek baduzue lasaitasuna bintzat, salmentan ez duzuela denbora dedikatu beharrik, ez? Ziurtatua duzue, arraultze guztioi danak eramango dituztela, ez? Bai, apartea enek ere animatzen du, jendia gaztia hastia eta gauz horiek azkenin da laguntza handia. Lasaitasuna da, baina inbertitu, inbarra da, haunitz. Guretako, esfuertza handia da, baina, holako gauza bat intagero atxak hainbertze urte eduki dena, hain ongi patu dena eraman, eta ez pena maten dizu esegitzia lan honetan. Ez aukera hona da, eta saiatu barra da, arriskatu barra da, bai. Nik baietz uste dut. Gero martxan jarriko direia launabeak, esaten dugu, zona, lekuk zoragarri batean zaudete, donezte ben kasko batean, bista pollitakin, lana ere, lana barrengo lana da, ez? Azkenean, eurian, eguan, beroa, barrenin egotea ere ez da lantxarra, eta zuek ofizio hau ezautu zuen txiki-txikitik, eta, ez da gutxi, ez? Pixka bat, leku gutxitan ikusten da, jende gaztea aurrera jarraitzeko bazo bezalako gokin, ez? Lan aldetik gogorra ez da, horzaten ditu jabete pare bat, garbitzen dugulik eta hor nahiko gogorri egiten da, baina, Eguneroko lana, hori da azken finen. Egunero eraman gauza bat eta segi hortan. Gero ere, bi izatekin, aukera ematen du bi izatekin bati ere, joan barra nahiz ez dakin ora, badutitea, un pare badonia kanpora, un batzuk, batek, oiru izan da, hasieran, Irun lana bin artean, lan gehiago inezkero, iten da, ez hori ere malgutasun bat ematen du horrek, ez? Bai, ondia gainera, ez dakit, hautsa bakarrik dago orain, eta ez du onditz aukera libratzeko. Gu aldugun guztietan etortzen gara laguntzera, beste daz bronka, baina, Ez, bien artin, eta bat izanen dugu, ni lanian nagun bitartin, berak izanen da aukera libratzeko, eta beste naz aldrebez. Alere, bindako lana bada hemen, Bai. Egunero inbarra duzu, eraman gauzak ongi bertzenaz, atzeratzen zaizu lana, eta ez, egunerokoa, egunerokoa.
Igual du, aste tartez, aste hemen ez da egunik, hemen ez da Hori egunik. da, lan gogorraz aparte, ez dena gogorra aparte, pues hori da, aste burutan egin behar duzula lan erresa da, baina bueno, aste burutan egin behar dela, eta hori ez zaio inori gustatzen aste burutan lanetan aritzea. Proiektu berria, beste binabe, nola, AENek pixko bat proiektu hori gauzatu behar da, plano batzuk egin behar dire, neurri batzuk, diseinu bat, beraia baituzte beraien ingenieroak eta diseinatzen dituztena proiektuak edo? Bai, hortxu haenek denatxu, ingenieru, eta erantzuten proiektu polita bat zanentzela, biablia zela, eta bastante ongi dago, proiektu polita da, ere ustez, eta antzinera eramateko, pues... Epea jartzea ez da erreza izaten, badakigu administrazioko gauzak mantxo jaten direla gero, behin eskaera egin, baietza eman, diru laguntza ere hor dago, zuen idea batean jarri ezkero data bat, noizko iruditzen zaizue ja martxan patzen aldela edo... Pues ja gure oiuak, Granja Berrietako ja martxan daude, ja txitak daude, bueno, arroltziak, baina burren urterako, otsaiako ja, seguro eski ja martxan hasiko garela. Oinak bada lan gogorra egin beharra, urte gogorra izanen da, ni uste. Bai. Ba, bueno, espero duguk ere, administraziotik ere, ikusita jende gaztea gogotsu dagoela, hor diren diru laguntza horiek, nahi baldin badugu, bueno, mendialdeko zonalde hau ere, nekazaritza, abeltzantza eta lehen sektore hau behikira ez joatea, baliatu, orden sos hori, batzutan beste lekutara joaten da, gaizki joan da, kasu honetan ongi aprobetxatu izanen da, eta gu egin duguna da, urrengo bisitatxoa, ja zuen oiategi berriak martxan direlikan, hurbildu eta ja nolako oiategia diren, eta ja, bueno, esaten da bezala ez askotan ametsak bihurtzen diren, eta dena kontent, oten zareten. Eskerrik asko eta zorteriko berena. Zuri, eskerrik asko. Esan bezala, hurrengo atal honetan Donesteben jarraitzen dugu, eta kasu honetan Donesteben sarreran ezkerretara badakizue mendaur pentsuak aurkitzen dela, eta nirekin bertako nagusia, enpresa familiarra dugu, Maik ere hemen ibiltzen da eta semi ere atope, baina Bizente arozena dut oraingoan. Eta bueno, Bizente, martxoan ja ongi sartuk, eta oraintxe furi-furin abonuk ez, goain da tokatzen denez batipatori. Bai, guantxen da epoka, pues, juntatzen da, piensu guainik garaia da, guainik egun gaude, eta juntatzen dena pixkot. Piensu abokaera, ongarrik, abonuk asitzen die, eta oiaskuk, patatazie, guantxen zatzen da, jaute pare bat pixkotola salsa, guretzeko salsa, eta bueno, gauz polita, Nola joan da, bestetik ez dakit, neguko parte hau, negu orxa barra joan da, abonun aldetik da, bueno, prezionen joan dire, jendea kontent dago, zer esaten aldugu? Bueno, piensu nahiko prezioa nahiko ongi ontu dute orain arte, orain hasi pixko altxatzen, soja dela eta pixko deluda fetxe txarrak jendintzat. Jendintzat eta guretzat, erostudunantzat eta denantzat, hemen dena soka bat da, hau. Eta pixko eta heldudiek kanbio, altxatzen ari die gauzak. Ongarrik ere ongarrik kanpaina hasiran erosdunak, pues, azertu indutzatik, urea eta gauz horik baduzi gotxi. Arran altxatzen ari dire, ingrediente gehienak. Abonu aldetikan, ze aukera izaten da? Abonu edo ongarria zakutan saltzen duzu ez? Ze ongarri mota diferenteak izaten dire? Bueno, guk hilarran, pues, aurten egin dugu bi klase, egin dugu abono bat kiso nitrogeno gutxi eta kiso honitzekin, egin dugu formula bat ola nahi gongi baduena, bueno, aurten lehen guztine bagurun, eta gero, pues, hemen kostumbri da, pues, belarratetzeko eta irukintze, badu irukintze normala eta irukintze pixko nitrogenua liberazion lehen terratzen dena.
Orduan, nitrogeno horrek egiten du lana, pues, suak bego lurrien. Agontzen du gehizio, eta horrekin apostu hortan egin dugu, ez? Jendia, pues, gero, jendi konten egotia, ez? Arratxia, pues, bueno, aparte, hortik aparte, pues, eguldik laguntardu, ez? Pixkat, laguntardu denakin, Bueno, belarra atatzeko adibidez, behar dela belarrai lurrari ere ongarria bota, batzuk etxeko ongarria botatze dute, beste batzuk ere beste ongarri mota hau. Baita ere baratzetako eramaten dute, ez? Azkenan ere, bueno, gauza bada belagaiak tola, baina baratze ere pixuat, ongarri pixuat eman bartzio, ez? Bai, jendik jena, pues, azia, patatazia, baratziten bleatzen da beti, abono pixuat, ongarri ere bai, ez? Ongarri badunak, bada jendi ez duna ongarririk, bueno, ongarri izantare beti abono pixuat, nabaitzen da emanzkero, ez? Bueno, hemen zakuz inguratua gaude, Pentsuak ere denetarik, ez? Azkenean sektorea aspalditxotik aldatzen ari da, ez? Geroz eta gutxago dire baserri edo ikuilu handiak. Gaur egunean diversifikazioaren garaia da, ez? Pixka bat, jendea badu, zu ibiltzen zara banaketan ere, denetarik izaten du pixko jendeak, ez? Hala da bai. Bueno, gutxigo, ardiak leno, igual baziren itxeak ion ardi, onta 50 ardi bazuna, pues guando gelditu die, pues 20 ardikin, 25 itxeko eta pixko saltzeko, eta hortan bajatu da asko. Hauniz bazitxunak guan gehiago ditu, eta gutxi, bueno, pixkot bazunak guan aida gelditzen pixkot itxuski. Bueno, jendeak geroz eta garrantzi gehiago ematen du ere agotik zer jaten duen horreri, eta baduri pixko buelta ematen ari zaiola, norberak bere txerako behintzat, oio batzuk, oiasku, konejun bat, ardillak, aragizko behi bat, pixka bat, bueltatzen ari dela, ez? Norberak nahi du pixko bat ere posible denean, baserria edo lur saia ditunak, ekoiztu berak jateko, ez? Hori bai, hemen etxetan, nik uste gero eta gehiago behitzen den hori, pixkote, hori eta ekologiko asuntua eta ari da gero eta gehiago behitzen. Gero baitu zer den, eostara joaten denak, behitzen dio preziori asko, hori da, hemen markatzen duna pixkot. Pentsuen da kasuan, zuek agrobeko etxearekin lan egiten duzu, ez? Bai, agrobeko eta dibare biltzen dut, dibasatere biltzen dut pixkot, eta, bueno, uste asko dut, hartoa, ebiltzen dut hemen Riberaldeko hartoa, eta ustez, saiatzen ez, bilatzen produktu hobenak, ez? Hobenak eta garbinak eta, bueno, ostan. Ekologikore, gero nabaitzen dut guztiotan, gero eta gehiago saltzen dela ekologiko. Eta jendik, eskatzen. Ekologikoaren kasuan zer izaten da, pentsuak, denetarik, espezifikoak? Bai, hartua, gehiena, hartotxetua, oiuna, etxeko arrautzek egiten duna, nahi godu ekologiko du digabe, eta oia askuna eta hola. Gero eta gehiago hasi da denti pixkot eskatzen. Etxeko txokorra egiten duna, etxeko zarria egiten duna, ja hasi da galdetzen ere. Posible da ekologiko? Bai, posible da, tal. Bada, sektore bat, gero eta gehiago nekatze, hori behitzen tena. Hori da. Batipatare gehiago, etxerako egiten dunak, eta, garestixo egualateriko da, baina osasuntxoagoa, eta, norbera jateko, berena beti. Bai, hori bai. Hombre, pintzutan, errazu, ezin dugu hemen saldu, pintzu bat medikamentu erautzen duna ezin dugu saldu. Iñaki, ezin da, legiz ezin dugu saldu. Orduan, bilata da, alik eta naturalena pintzua. Gainaz gaur egunean oso kontroltua dago dan, ez? Trazabilidade bat eramate dute pentsu guztiak ere, nondik ateri diren, prozesu osoa bukatu arte, eta hortatik lasaitasuna bada bai. Bai, hortan bai, guri bi hiru jautetik tortzen die muestrak hartzera, eta fabrikaten bai, eta guri bezala uste dut beste almazenetan ebilko diela, eta alde batera hobe, ebiltzia eta ona da, kontrolak nomaitxe imazte. Zuen kasuan ere, mendaur pentsutan, beti ere zuek senarremazte maiketa zu ibiltzezete lanin, baina jendeak ja ikusten du ez, bauzue seme bat, etorkizun atzetik heldu dena, eta, gustora dagoena lanin, sektorenetan, ez? Bai, hala da, gaztia da, eta, gustatzen zaio hemen, sektori hau, eta nekatzela asunture gustatzen zaio, azin dat historio, eta, hori gauz polita da, gustatzia, hori da gauz polita, gustatzia. Hobedu lanin gutxisi gauztereari gauz bat gustatzen denin, ez,
Ez igual. Eta berak ere, bueno, zienda batzuk ere patzen ditu ez, eta, bueno, eta hemen ere negozioa eraman, da... Baditu behor batzuk eta behi batzuk baditu, eta aber kusten zuten, feri maten, egun maten, kusko zuek, konkurso maten, eta... Bueno. Ba, bueno, bazuk esan duzu, Vicente, bueno, bain demoraldi altu heldu zaizuela, ba, hilabete pare batean dana biltzen da, dana pilatzen da, eta, bueno, alde batetik seinale ona, lan asko, baina, bueno, eraman aldu zuen hobekiena, eta, bueno, jendea bidena barrera etortzen delikan pensua edo abonoa hartzera, ba, beti ere badakitere gero hasten zetela poliki ere oiut oiaskokin ere, ez? Bai, ointxen hasitzen gara, hortan ez da bai ez ondilik, prezioetan taula, bueno, baina hasiran tamainua ondixu etortzen die, ez dute ongi kalkulatzen ez dakitze zengatik. Eta, bueno, baina sigora ja astero, ostegunero, jasku eta oiuk, eta, bueno, oetek. Eta hobe enkartu ezkero hobe, ez edo? Bai, hobekio, bai. Hemen kontzeko eta ez ditu zitzen. Bai. Ekarri eta eraman, segidan. Ekarri eta eraman, bai. Ba, bueno, ongi joan dadia dena, bidena barria jendea badakigu denetarik hartzen dula, hemen baduzue, baserrerako eta etxetarako behar den beste tresneri desbardina, denetari bada, eta, bueno, eskerrak eman, eta, bueno, ongi segi, mila esker. Bale, zure inaki, bale? Bueno, horrengo arte. Jo. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.